Goreti edo, beti didazkari hori, goreti dugu, haitzen emoteko dira danak edo batak batez. Irudiz haitzen emoteko eta zein da? Bosta. A da, hori da, boskatzeko. Hori da. Balio masekonaz, haitzen emotekoak. Haitzen emotekoen artean, daukagu, egurrezko pasabide baipin da xemeko etorbidean, da aurrekontutik eta azkenengoko gasture, 2.000 euroko diferentzia gonda, eta hase inkorporazio bitartez osatzeko. Bost B, izango lintzateke, horre liburutegia jartzeko partida neko osatu bini gendun, ez gengizelako ze presuposizioan zan, da soberanitxoa daukagunez, erabiltzen erabiliko dugu, hainbat gastutarako orduan. Bata da, kiroldigo pleuen azkenengo berrikusketa eta azterketa ekonomikoa, gero komentako dugu zelan aldatu da, horren kostuak kubritzeko, eta, gero dugu, bostan be, gine, transferentzia bitartez eitzen da, eta segarren kreditu aldaketa, Baia San Miguel Ermitxa Horarretxina inguruko obra horrek eta amaitxute, remanentetik diru bat jarri behar da, gastuak eta osotzeko, eta 25.172,4 euro izango litzateke, eta hori bai, remanentetik, hau da, kreditu adizionala. Horretxek dire, haitzen emoteko, ondo nabil ez da? Eta izango litzakena boskatzeko da, bost A, eta bardin, lehen esan dugu modu, liburutegiko horretarako, konsigna aurrekontu naziratik partida, baina bastante sobra da, eta horreuki dugu argiteria igezko urtean, ipini gendu zen baserrietan, eskaini gendu zen argia ipinteko aukera, eta, basierako aurrekontutik eta amaierekora, diferentziatxo bat dago, 2.406,47 eurokoa. Horregon dire, baserri bakoitzak bere egoera aukera, orduan kosto batzuk igualan ditu die, hainbareko konexioak eta hori da diferentzia, eta 2.406,47 euroko hori transferentzia bitxartez. Eta hau bai, boskatu. Hau orduan boskatzeko. Bai, ez da horrezak. Bai, adanok aldeko boska, listo. Kreditu aldaketak onartuta. 2026ko urteko ekintza plana, azkenengo plenun edo azken aurreko izan zen, egin du 2025ko ekintza planaren jarraipena, eta, ja likidazioaz bat, eta ikusitxe ze gastu eta, osatu egin da 2026ko apur bat ekintza plana. Erronkak eta helburu, dire hasieratik ipini gendu zenak agintaldi planaren barruan, eta gitxi gora bera, joan garena edo aurtengo dugu usan gastu. Ekintzak eta jaso dire hor. Badau gauza bakarriren bat, baina hori gero ja, urtean baieran emoten danean barri bat, zer txertatu da. Oingo astean jakin dugu diru laguntza lerro barri bat dauela, eta aukera eukigenke igez deskartau gendun ekintza bat berreskuratzeko eta da udaletxe sarrean igualdoa inpentzeko aukera. Orduan, igual, ekintza planean bai sartuko dote finantzazioa topatzea. Gero topatzen badugu, printzipioz diru laguntza lerro horrek emoten duzko aukera, 2006, 2007, 2008an bera osatzeko. Orduan, mongo boskuen bet, datozen urtietan gauzatu alko litzake udaletxe sarreko igogailan ezakigu, moztu. Bakigu, hortxe diru laguntza lerro bat ipini dela. Hau ez da boskatzeko, hau beste barik da, barri boteko, kreditu aldaketetan da ikusi da, ez dago zer hori ikitza barri sekoa baina ez dago aipagarrik. Ez dakit zer galdetzeko edo nero da beran, kiroldeiko pleguak onartzea, hori badakizu onartu genduzela aurretik, martxan jarri gendun bizitazioa, eta enpresak torri ziren, enpresa interesak eta daukidarenak, eta
bain bat galdera etxen duzku esan, eta guk ezkendu jakine zelan erantzun, ze azterketa ekonomikoa duzkun enpresari galdetzen. Eta, gauza batzukin konturatu ginen, igual komen izala ondo definitzea pleguetan. Ez eguela behar bezala definidute, eta orduan erabaki genuen bertan bera itxi, hobeto definidu gauza horrek, ze gero okerra dela, gero ja, behin lizitazioa martxan dauela. Orduan, lizitazioako prezioa bera ez da asko aldatu, apur bat berago, esplikoko dotzera itxik, baina berez ezak prezioan aldaketarik, bezik eta nola euen erredaktatuta. Oinarrian lau aldaketa dira, imenez behar dinotzu zenak, hor kontua da, tokauko jakula lan hitzarmen barri implementatzea. Eta eurek lan hitzarmen barri implementatzerak orduan adostu den patronala eta sindikatuen artean implementazio hori jungo zela progresiboa. Horrek zerrek hartzen dau, jornada erdi bat hauten, datorren urtean jazta erdi bat. Osa, bai da jornada erdia parkatu, jarraitu dago jornada erdia izaten, baina dedikazio ordu kopurua bajatu egiten da. Orduan, konturatu ginen, jarri beharrean, koordinatzailearen jornada erdian, hoa salepita ordu kopurua. Eta horrela, jornada altzan koia papur bat, baina betzat dedikazio orduak ez dire itxiriko. Gero, mantenuaren kostuetan, guk modu batean geneukan aurrekontuetan, baina zinoan, ez geneukan ondo mantenu prebentzio mantenuan, geneukan kostuak enpresaren gain, eta horrek zuzendu egin dugute bai. Gero, geneukan zehaztuta, plegotan, mantenimenduko aholkularitza teknikoko zerbitzuak, baina definitu barik geneukor zenbat zerbitzu ordu. Eta azterketa ekonomikoan bez, geneukan jasota, zerbitzu ordu horren kostua, zenbatekoa, eta zeharkako gastuetan ere hori jasota egota komen izan. Orduan, gu bagenekien, laureun ordu inguru izango zala, baina ez geneukan honan jasota. Baina jaso da, laureun ordu horren. Aholkularitza teknikoa azken batean da, bertan dago pertsona bat subrogatuko dana, dala mantenu langilea, baina berana gainetik enpresa guztiek, honek kiroldegiak eta kudeatzen da esan enpresa guztiek daukiez teknikoak. Teknikoak apura mantenu horren jarraipen egiten da denak, azken batean guk ikusten genuen be, gure udal teknikariak ez daukila kapazidade edo jakintzarik kiroldegiko kristionako mantenuak eta horrek mantenu oso bereziak dire. Orduan kalkulua egin da zerbitzu ordu horrena, laureun ordu, gaur egun emoten den zerbitzuari, gaur egungo enpresa eskatu jako, estimazio bat, gaur egungo errealitateari horretan. Eta gero beste kontu bat, aurreko plegutan ezkenduna sartu, orduaren kostua sartuta geneukan, prezio unitario, baina esan bataz besteko bat. Hau da, edozein zerbitzu guztien bataz besteko bat. Eta konturatu ginen, enpresek ere, holan esatu eskuleko, karo, zuk gero nahi baduzu, kontratua martxan dauenean, handitu nahi badire, monitore orduk, edo erabakitzen dela, Kristina lehenago zabaltzea, eta sokorrismo orduk dire gehitzen direnak, orduak egongazien definituta zerbitzuaren arabera. Orduan horrek definitu dire, eta orduan ja, orduaren kostea be, aldaketa eribaletorre kontratuan, definituta dago zerbitzuka. Eta hori asko zuzenagoa da. Eta ez bataz besteko bat, ez eukola zentzurik. Orduan guztira kalkulatu da, 6.815 zerbitzu orduko prestazio bat, eta orduan CGP-ri eskatu jakon zozer berrikustea, eta eurek erabaki dabe beste buelta oso bat emotea azterketari, eta lehen egin hemen subrogazioako langileen zerrendaren arabera, orain iruditu jaki zuzenago zerbitzu orduka egitea. Eta orduan egin da zerbitzu orduka. Kostea, diferentzia da, 10.000 euro ingurukoa, gure favore, edo merketxoago, urtetzen da. Baina oso antzekoa. Horrek esan nahi da, bakarra edo bestera ondo eginda dauela hori. Printzipioz ez hauskola gaitik, ekonomikoki, ez dala dago problemarik, eurek ikusten dago rekontu egokia eta ekonomikoki bideragarria dela zentzu horretan. Orduan, horrek ez gintuen arduratzen.
egia esateko, gure ardura ez da izan, garatu gendunean lizitazioa esan horren beste kostua edo dirua, baizik eta zerbitzu batzuk eta gauza batzuk idatzi ondo jasota eukitzea, gero arazorik ez eukitzeko, esleituta edo esleipena hartzen daren lizitatzailearekin edo enpresagaz. Orduan, hoxe izango litzateke. Berrikusi dugu, bai bertako teknikoak, udaleko teknikoak, eta azterketa ekonomikoa dituzkun enpresari eskatutzeko, barriro irakurtzeko ondo eta ezelako kontradizioa zozer ikusten badean, eta printzipioz, pentsatzen dugu, ez da lagungo ez delako sorpresarik. Bi urte eta gero, eta zien plego honenak, hemen zeu gainera esan da beste plego bat, eta joan ez hartiko ondia gauza zuzentzeko bai. Por fin, orduen ia esan doien, eta balorazioarako gero, ikusiko dugu, eta ia doien. Boskatu egin da. Aldeko boska, hau batez, onartu plegoa. Udaltzain agente lehenaren lanpostua. Sortu gendun udaltzen buru, holan izen horrela lanpostua aurrekontuekin batera, eta apur bat dudanean momentue, udaltzen buru agente horren lanpostua osatzeko, konturetu gara, poliziaren legea eta irakurrita, gure udalean daukaguz agenteak, agente erraso, edo esan daire, ez dakit oso ondo esan dute, baina molean. Eta orduan, udaltzain buru kategoria izan litzateke altuena, eta derrigortute gongo ginateke tarteko kategoriak ere betetzera. Horrek zesan nahi dago. Guk danak agente badeko guz, gure udaltzain buru izan dugu, ez da izan udaltzain buru, bezik eta agente lehena. Izendapen kontu bat da. Hau da, baldin badago udaltzen buru bat, gana buru-burua, egon beharko litzateke agente lehena, kabo, horrek tarteko guztiak. Orduan, horrek esan nahi dago, izendapena aldatzea. Orduan, hemen proposatzen dena da, lanpostu zerrendan jarri beharren udaltzen buru, jartzea agente lehena, izendapena. Gero proposatzen dabe bere momentuan ipinako komplemento berariazko osagarria ez dakigu zertan oinarrituta, eta orduan bardin lehengoiako berariazko osagarria bere antzeko lanak egiten dauzen beste langile batena. Ez udaltzen goarena, baina brigada buruarena, kondizioiek eta ardurak eta antzekoa dutela. Diferentzia da 200 eurokoan, baina iruditzen jako justuago, langileen aldetik, egin eta gure antzekoa daukien langileen artean, ezberdintasunik ez sortzeko. Eta gero udaltzain agente lehenaren lanpostu honegaz batera gaur ekartzen da onartzeko oinarriak betetzeko, kubritzeko. Egingo litzateke zerbitzu eginkizun bitartez, hau da, ez da OPE bat, behin betiko kubritzeko da, behin-behinean kubritzeko, OPE baten OPE, eta deitzen dugu OPE, baina izan lehike barne prozesu baten bitartez edo, konkurrentziaz eta betetzeko. Hau ere konkurrentziaz da, izan nahi da, baldintzak betetzen dauzen edozein agente aurkeztu daiteke, eta baldintzak izango dira, ohikoak, ekiz urte baino gehiago, hau eta bestea, eta udaletzeko, udaltzain, karrerako funtzionario izatea. Asmoa da gaur onartzea, baina indarrean edo boletinera bidaliko genuke ekainaren amaieratik aurrera. Ze momentu honetan ez daukagu karrerako funtzionarioek. Orduan karrerako funtzionarioek daukagunean, atera izateko. Horretxik izango lirateke, ze hiru aldaketak edo hiru gauzak oneri lotuta. Zer esateko? Horreko baten langileen mailan ikusi dutun, eta zartau zarten nire, eta gizta garbi ditxo da, ez deko besterik. Listo. Aldezarreko obraren barri emotea,
txosten batea dagoen erantzita edo, ez dute begitxu hori, baina, bueno, printzipioz amaitxute dago, ja argiteria gazibili dira ja amaitzen, ez, zer, falta da, baina hori dire, ez, kaleetako lanak amaituta, argiteria lanak hori gazte honetan amaitzen dira, interpretazio zentroko instalazio elektrikoa ikusi duzu zelan dagoen hemen ataria, eta obra jasotzeko akta maizen obra sortzeaz, sinatuko da, sinatu zen, eta listo, azken ikutuak hori da, baina azken ikutuak hori falta jaku pantaila heltzea. Plataforma bat eginda, panel ezberdinekin, alde zaharrari lotute, eta udalerriari, baina batez be, alde zaharrari lotutako informazio turistiko, historiko, eta ondare ikuspegitik informazio pilo bat egaz, eta hori izango da, ikusgai egongo dana, hemen behien. Portalin, eta hori izango litzateke. Nik uste dut falta jakula zozertxo, azkenengoko diruk badaukeguz, ze oso faltar zan, ez? Zozertxo faltar zan, baina gitxe gora bera, bai nahiko neuke apur bat argitxu edo, ez? Nik uste dut herritar askok eta oso ongi etorria izan zen, 2.700.000 euroko diru, eta zalantza barik hori barik ez egingo, eta zinuzan egin, baina, obra honek ere karredoz beste gasto batzuk eta udalak bere gain hartu dauzenak, oda, 2.700.000 euro horrez aparte, beste 600.000 euro be, udalan kargutik joan dira, eta urte batean ipini behar izan da hori, eta hori ebe argitzeko bebai, oran apur bat azkenengo datu hori baina zozertxo falta, baina 600 ondo nabil ez da. Bosten dara eta mapiku mil, 600 eratik gertu hau, hori da. Eta, nik uste dut, igual aprobetzatu, ja guztotan, alde zaharrari buruz jaztogula klientotan fixeu berba egingo, nik uste dut posik egoteko obra bat izan dara, nik uste dut emaitza pentsatzen dute politxeta ona, hori da gainera herritarrepe transmititzen deuskuena, uste dut oso positibo izango dela aldezarreko bizilagunen bizikaridaderako, merkatarientzako beba izango dela oso ona. Hemendik aurrera be kontuan eduki behar dugu, zerbitzu guztizek babestu die, baina gero etxe bizitza bakoitzak egin beharko dauela bere konexioik eta egin, hau da, udalak egin dau parterik gatzena, baina gero ondino karkabetan dekogu zerbitzu batzuk, kable hauek dekogu be fatxadetan, kable hauek, igual gauza estetikoa izan leikena, baina, babade zerbitzuk eta zaharrak orduan, komunidade bakoitza joan beharko da, apurka-apurka, aukera daukanean, horretara konektatzen. Eta azkenik, komentatzei, ekainaren 18an, girotzeko musikatxo bateraz eta, ingo dela ez dakigu asko definidu, inaugurazio, montxor, ekitalditxo, edo apur bat ambiente jarri, pintxopote alai bat, egun horretan ez dugu plenoa, egongo gara hor, pintxopotean eta musika girotuaz, apur bat zera. Eskerrak emotea bai bizilagun eta bai merkatariei erakutsi daben pazientzia badakigu obrak gogorrak izan direla, desbideraketak, zarata, hautza, errekarri daben, oso konstiente gara zenbat oztopo eduki dugu zan bebai, eta konstiente ginen bebai, merkatariei eragin jakien kalteaz, baina esan behar dut, oso eskertuta, merkatari orokorrean barakutzi daben pazientzia eta egin daben, zelako aurre indotzen egoerari, gu saiatu gara, modenda sistemarekin ere, eragindako edo kalte horrek kubritzen edo ordezkatzen edo konpensatzen,
pentsetan dugu oso ondo jundala, gono den da kanpaina bai, ez dugu azkeneko datuak, ondino berrantolatzen dire sorratu bixen diren bonoak, eta hor bonoetan, Aldezarreko merkatari emotzegu aukera gexau, bono gexau, esan dako, ez da, Aldezarreko obrak karri dabena. Eta, nire aldetik besterik ez dakitzen guke Aldezarra sortuta. Eskarrak emontia ere bai, horreko legan dixen, plantatu zanien aukera performance batzutela diplomatza orkestia. Oso zaila ikusten zen, batez beha, kompetentzia duela Bilbo edo Gasteiz edo beste herri edo ondi batzukin ez. Eta azkenien Euskal Herriere diplomatza egitatik informazio bi, bat Gipuzkoako Foru Aldundiek bitartez oinatirentzako eta beste markinesenentzako ez. Eta hau hito bat da, bestelan imposible izango zen. Argi eta garbi da dirulaguntzik ze funtzio zeuken, zertarako zen, eta noski gero bizaldu zen dirulaguntzik zelan garatute zer nahi izan eta guzti hori proiektu erekitzeko proiektu bat egun bizan, eta negozio hartu bizin, eta gero urtena bero bai. Zein horretan lehez ez, arrixi dagoela gogor haue, atzera pentsu bat, azkenien aurre erundaren enpresetak aurkeztu zena eta bana herriko enpresidea gain bat da, izugarrizko lanik dau. Eta diru laguntza bilortzeko Lehartibai fundazioan laguntzeko zan, baitza Arkabala arkitektuena, eta eskerrak emon udaleko parte hartu ben teknikari danei, esaten duten moduen diru laguntza hori herrixantzako hori lortzia ez dela zuk esan duzen moduen izindizko izango zen ez. Eta gero eskortzu bat, egin bizan, zifrak hor dauz, eta pazientzia behar da horretan dago esan nian, eta oso ondo ditzu da, ia kabliek animeten dizen barrutik sartzera horre veganera gure bezartzen zela portxu bazo zer komentauztien hortxe zoze dagoela zuzentzeko igual, baina zola garri nahi bala uste posteku da lanontzako eta gaizontzako oso ona. Bide horretako junta desegin izanaren berri ematean, horreta piku urte, asko urte, bide horreta, inguru horretan, plan generalean sartuta eguelako urbanizazio bat eta egiteko asmoa eta hor junta kompensazioa, zelan deitzen dane hori, kontzertazio. Junta kontzertazio bat egon da, urtietan, hori dakizuenez plan azkeneko plan generalean horreko agintaldean, justo agintaldean mailan onartu zen plan orokor horretan, Bizkaiko Foru Aldundiak suspensionen itxiban, eremu hori, hau da, gaur egun araudiaren arabera, hori ezin da unifamiliarak eta estilo horretako urbanizazioak ezin dira egin, eta erabaki horren aurrean, junta bera bere bidea egin dau, juntak egin dau azkeneko urtietan beran bidie, kontuk eta argitu, kontuek bezegin, dugu mai gainean, eta azkenengoko erabakia, eurek hartutakoa, dala hilabete inguru izan zen junta, eta gero alkate dekretu zengo behar den erabakia da, eta gero plenoera ekarri horren barri moten. Beraz gaur moten dugu, desegin izanaren albiste. Buelta asko, historia asko, otiaren kontua da, alkate eta udal gobernu askotatik pasaudan kontu bat da. Badakigu ere, lehenengo eskutik mina ere, sortu dauen kontu bat ere izen dela, eta, nik esan behar dut, postasunez, kapitulo honi, zira batez bintzet, amaiera emotea. Urte askotako kontu da, alkatean garien hautan oso bortik, eta erabakixe eurek hartu duen albari, egokixe holan da. Beba izan oso garrantzitsue apo onartzia, inbeste urte eta gero, ingo oso onartu zen, eta
Kinbarri, ez dakit galderarik daukazuen, horren inguruan. Bai, nik gauza pertsonala bat bisatuko dut. Nik ez bisatuko izan aldarreka, soilik familiarena, bisatuko. Eta gero horre dekretu ikusi bat maiatzak 15-koa, dekretu bat hor, irakurri bat, ipintzen da bidaiaren batetik aurrera, alkatearen lanaldi murriztuan. Bai, ez dut oraindik horren barri, ze dekretu hori derrigortuta egonaz egitera, eskatu ahal izateko, eta oraindik ez daukat hezkuntza sailaren erantzuna. Bueno, ja irailaren batetik aurrera geratuko dire 8 hilabete, hauteskundeetarako, azken txanpan sartzen gara. Nik nire ohiko lanaldira itzuliko naiz, hauteskundeak pasatutakoan, eta nire ohiko lanaldia bere ezaugarriengatik, irakasle lanak, erantzukizunagaitik esaten iruditzen maiatzien inkorporatzea olan batean zentzuzkoa, batez ikasle, zentro eskolar, eta bai. Eta orduan, hartu doan erabaki izan da, erdira murriztea liberazioa, ez dedikazioa, hau nahi dut esan, izango dela urte gogorra niretzako, eta arratzaldez lan asko egin beharko dudala bebai, baina, jardunaldi erdia eta erdia egingo dudala nireko lan postuan, itzulera prestatzen eta gerora ere, nire ordezkoari ere lagatzeko ikasturtean banitu da isen tranquil eta amaiera baina esan dut, dekretua egin behar izan eban derrigortuten duelako eskatu balizeteko, baina oraindik ere hezkuntza sailak behimenik emon, ez eskolik bez. Orduan, horregatik asmoa zen uztailerako erantzun bat baneuko hezkuntza sailetik uztaileko plenotik pasatzea. Gero mozio bidekoguz, bi mozioa honek, batetik iparraldean azterketak euskaraz. Justo azte honetan jakin dugu, antza emongo ziela aukera hori. Orduan, zalantzan egon gara geure, pasatu barketzuna, ez ganez gainera, geur sustatutako mozio bat, ez dakigu. Orduan, pentsatu dugu, egingo dugu, pasauko dugu, onartuko dugu, eta lortuta dago, eta listo. Pentsatu dugu hori. Hasierako mozio hori, jajotak ekarpen bat egin dutze, eta guk oso ondo ikusten dugu ekarpena, orduan izango litzateke mozioa pasatzea, baina jajotak gehitutako parrafo txiki bat, hori lerroko parrafo hori. Orduan gure aldetik hori onartuko jajotaren aldaketa horrekin. Eta gero, ELA eta LAB sindikatuen mozioa, ez da mozio bat, ez jako eskatzen ere, mozio moduan aurkeztu da, baina gero ere konturatu gara ez dara mozio bat bozkatu beharrekoa. Zestotze eskatzen ezer udalbatzari. Orduan ez dakigu zelan interpretatu adierazpen bezala eta gu adierazpenagaz bat egiten duguna da ez, adieraztea. Idatzi horretan egiten da bena da, udalgitz negoziazio horretan euren eskakizunak maigaineratu. Guk Bildutik, ados gaudela euren adierazpen eta eskakizun horiekin, langile eudeletik ari dira mai negoziatzaile hori kudeatzen, badakigu desadostasun eta ez dauzela oso pozik, sindikatuak momentu honetan mai negoziatzaile horrek dagoien bidearekin, gu eskaude horrek ezin dugu beste baloraziorik egin. Orduan, printzipioz gure aldetik bat egitea euren eskakizunekin eta listo, zuek ezakite. Guk dakizun moduen, eudelek aurkeztu dau, honen inguruen aurkeztu dau adierazpen bat, idatzi bat, edo aportazarpen bat aurkeztu dau. Eudelen gaz, udaletzen honetan gauzen aldarri politiko bizio, Bildu eta JPNV, adierazpen hori baita da biona, EJ-arena eta Bildurena. Hitz egiten dugu, nolabait esateko orokorrean, bai alderdi biok, hemen gauzen alderdi biok, hitz egiten dugu. Azalpen bat emonez, eta momentuz negoziazio mai bat dau. Negoziazio mai bat hori landu gara noski bai,
zuek bat egiten duzuela esaten da, baina bat egin beharko zenko bai, edo esaten dena erazpena, gure alderdixana da, bai, hori eta erazpena, ez da. Eudeleko parte gara, baina oso ondo dakizu zeintzuk diren indar korrelazioa eudelen eta zeinik hartzen dituen erabakiak eudelen eta zeinik agintzen dauen eudelen. Eta hori argi daukagu denok, ezta? Eta azkenengo batzar orokorrean eudelen eskendu niola EH Bildutik aldeko bozkamon, esatu baterako aurrekontu eta hain zuzen ere gure ardura erakusten gendulako mahai negoziatzaile horrek hartu zuen norabidea eta bai ikusten gendulako gertaera bat igual puntuala, baina egon zana, konpromiso batzuk hartu ziren EAJaren aldetik proposamen batzuk lantzeko eta EAJak berak akta batean jasota jasotzen dute esanez, eske guri ez digute proposamenik landu, ez digute esan zer egiteko, esan nahi dut hor bai egon da apur bat utzikeria puntu bat nik sinisten dut, edo pentsau nahi dut, main negoziatzailea berriro berraktibatu zen murri huetan, okerrezpan dago, eta bueno, justu azternetan, gaur, justu, bidali dizu dela danoi, zirkularra lantzen, bidaltzen dizkigute zirkularrak, eta hori, guk ez dugu besterik esaten, pentsatzen dugu, alderdi sindikatu gehiengo sindikal horrek dituen eskakizunak, eta hor nahi horretan ari direnekin, guk bat egiten dugu, beti egiten dugu bat alderdi sindikalen edo gehiengo sindikal horren eskakizunekin. Eta espero dugu, emaitza batzuk batez be, udalitz badalako guretzako lanpresa bat ezinbestekoa. Udal honetan, zorionez edo, Juanjo Txurrukan sasoien sinatu egin zan, ja udalitz agortuta zegoela, edo kadukatuta zegoela, sinatu egin zan aparteko lan hitzarmen bat, udalitzen baina horrek albidetu dau, hitzarmen indarra daukagun hitzarmen bat izatea, baina egia da gaur-gaurkoz, langileen estatutuan eta aldaketa sartu dira, hori eguneratzea ezinbestekoa da, kontziliazio eta COVID-ak ere ekarri zituen hor lan egiteko modu asko horrek ere ja inon jasota ez dagoz, beste demanda bat ere nik uste dut, eta da nire demanda alkatzen moduen esaten dutena, ez? Udalitz orain arte akaso egon da oso bideratuta administrazio arloko langileentzako, eta udal batean beste izaera bateko langileak ere baditugu, beste ordutegi, lan baldintza, udaltzaingoa, brigada, eta udalitzek, lehenko udalitzek esortzen horren beste kidego horien demanda edo lan baldintzei erantzuten, hau da badagoz, eta ja nabil alkatu modu, badaukaguz preminak, eta horrean gile mailan askotan azaleratzen dira, soluzioa beharrekoak, eta mahai bat irekita dago bitartean eta batez ere internet guztiz reaktibatuta dago, eta hitz egin dut lehen gauzen batzukin bai, eta beste alkate batzukin bai. Honeko bata urtero egoera hori aurrekontutan sartzeko, eta badabiz esportzu hortan, justo tempori momentuz gu Martinesen negozian zen ginetik, bai? Eta hotelera zukoten zena Martinesen ginetik. Uste dut, denbora bat itxibikakola mai horri, ia nora heltzen dan, eta konfizantza bat egon biakola, eta adierazpena egoti eudeletik bai, behintzet positiboa da, zerbait idatzita ateratzen den ginetik, oso positiboa da. Orduen, mondeigun, denbora bat hori, negozatzaile bat dago hor, abian, eta gure aldetik, uste dugu horrek bidabela denbora. Eta ez dugu boskatuko, gainera, ez da eskatzen zer duen, guk eudelekoa pixan du, badukezu ezuko bai, baina eudeletik zuzenean, erarazin eban apurate gaurko hartan sartzeko eudeleko adierazpena, eta ia horrela. Uste biarre dago greba, udaletze sarratuta egongo da. Langile batez. Eta azkeneko puntua, zinegotzien galderak. Ez dugu galderarik. Listo?
eta 7. Egia da, beti mote dutzu aukera. Nik horre behien irakurreten paperien moduen obra gaitik. Kaleko indizien obra gaitik. Barruz igual ondoin dago, baina kanpoz fatal. Nire izako, personazki. Ze hor ikusten dizen azerak, batzuk kolokaueran usitxe dauz. Ez kolokauta gero, ez kolokaueran dauz usitxe. Rematiek txartoin dira. Hor eskertuko notzun badeko guzguk rematetxo batzuk eta identifikatute, hori teknikoek daukez, eskertuko notzun urbildu daletzera teknikoa gazegon eta emon horren barri. Ze igual baskapa horiako badeko guzero dide, luzidu behar diren zera batzuk, adokinen bat apurtxu. Ez, biztan daz danak, Dana daz biztan. Badakita huizela gauza batzuk konpontzeko dino, Ez da falta egiten zer experto esaten dana konturatzeko etxartu egin dauzena gauza batzuk. Oso txartu. Hemen tekniko asko ibili di horre, edo eta zer asko ibili dire. Badakite eurek badaukizela identifikatute eta asmoa zala datozen egunetan horretxeke konpontzen. Txartu itxitue eta obra bat amaitu eta gero, hau da txartu, ez. Horrek gauzok dizela momentuen. Hau lan ez da do, hor dutxetan, teknikau. Amaitzen musu. Eta gero, ostras, hemen hau ez da, ondo, desnibela, ondo besti, doztak izan, ure, edo alako, donako, eta... Gero da, beste bider bat, beste kostu bat, da atzakuntza bat. Hau da momentu, esan edote, hartzen da obra, eta egiten da ikuskatu obra guztie, eta obran identifikatzen dire, zertzuk gauza apur bat konpondu. Badakite geratute egon dela, ezakit jain gaben, edo egiteko zien, mangeraz ure asko bota, eta ikusi guneren baten eta txarkoak eta egiten diren, orduan horre gauzak ere badakite egiteko daukizala, gune batzuk identifikatzen zielako, apurtxu potzutxuek eta egiten zielako, eta orduan badagoz. Baina eurek nahi hau izan dabe behola, ikusten joan direnak egiten joan direz, konpontzen. Gauza batzuk jakin gabe, nahiz de txartu egon, eurek erabakia gabe amaiera nekien. Eta horrek obra eta obra arduradunen erabakia. Gu horretan ezin gara sartu ginen, gu teknikoak eskara. Eta orduan nire nasu sartzen esatek, nosen bidabe, baina badakit eurek momentu batean erabakia gabe hori amaiera nahiago dugu egin, eurek jakingo da bezagatxe. Denporik izango da. Bueno, kusiko. Listo, besteik ez, amaitu dutzat, sortzeak eta